Ke ba? Bai, ondo, bai, ondo. Bai. Bai. Leku berezia da, zu herriekin benetan ibilitzakoa zara, batik bat kulturgintzan, horregatik aukeratu dugu lekua be. Dana dela, horrek, militantzia horrek emandotzu zuri ikuspegiren bat gizartia ulertzeko, edo, emandotzu hausnarketarako giltzarririk horrek? Bai, gaztetatik bilin zaz esparru ezberdinetan militetan, da azken ikustozu problematika ezberdin mordoa da zela, baina zela ez badagoela ari bat dana lotzen dagoena ero. Eta azken horre gero zure bizitza azken zure kulturgintzan edo zure sorkuntza propioen bauko izugarrizko eragina, ez? Así que bai, zonoko baietz. Eta gero, alderantzizko galdera, kultur eremuan dauzen erronkak badake isla erronka globaletan edo estrapolau leikez kulturatik gizartera orokorrian? Bai, azken kulturia da gizartea, gentia eta guzti hori da egunerokotasunien bizitzugun arazoak, ametsak, kezkak eta bai, nietako dana lotuta dago. Zuretzat momentu honetan, gure gizartean zeintzuk dira erronka potoluenak? Ez da hitz, gai asko buruz hitzen da berba, batez be, ekologismoan inguruen eta gero du diskurso gehixean sortuta kontsumoan inguruen. Baina ni guztoko baten jartia fokua beste leku baten kontsumoi lotuta goena da produkzioa. Atzenien ezin dugu ulertu kontsumoa produkzio barik, ze gauza ikola simpliena, ez bada ezer produziuten ez dugu konsumituko ez? Baina gero aparte, jendartea konsumiten dugu bere egunerokotasuna, bere bizitzako orduak eta lanin jarra bideratzen dagoelako produkziora, eta gero produkzio hortatik eta aten tekinak bideratzen delako konsumora, ez? Hortan, ni guztu gaten produkzioen jartea fokua eta kulturia bera ulertzia ez aizialdirako zeozer moruen, ero zeozer eszenografia artistikoa dana gure dana, baizik eta mundua ikusteko modu bat. Moruen gureko nauke kulturia ulertzea jendarteak eta hortan produkzioan jartia fokua bai. Zu musikarixa zaren aldetik produkzioaz berroa itzen denean askok ez dugu buruan eukiko musika sorkuntza bera, zu uste dut horren inguruan zabizela bai? Ez, ni nabil produkzioa orokorrien. Jartia mai gainen galdera zer gabitzen itzen, zeintzun artien, zelan, zetako, eta hori estrapoletea musikan, beste disiplina artistiko batzutara, ero baitxabe industriara, ero nekazaritzara gureana, ez? Eta bai, produkzioa bere zentzuri zabalenien. Hori da gakoetako bat erronkei aurre itxeko? Bai, azkenien nik uste eraldaketa sakon bat bizi bioula, jokan ez gabitz gauza hondirik itzen, baina etorkizunera begira eraldaketa kultural sakon bat jaso bihou, eta barri hone esatea ez, kulturia bere zentzuri zabalenien, batez bezelan bizi garen, da bizitzia eta realitatea zelan ikusten duen. Eta hortan aldatzen die produkzio moduak, ero bestela hori utzien geratuko da. Eta hor, iruditzak zela hiru gauza, hiru aldarrikapen historikoak izen lekienak, lana, etxe bizitzea eta lurra, eta uste dut hor barriro galdera horrek ekarri bitxugula mahai gainera eta galdetu zer gabitzen itzen, zelan, zeintzun artien, zeinen dako, zetako eta guzti hori ez. Azkenean gaur egun bizi garen dekadentzian gero eta desjabetu eugaz, batez be hiru gauza horreina eta gure etorkizunien ganoaz bizitzia horrek hiru aldarrikapen horrek ekarri bitxugu.
Egungo kontsumo produzio eredua zein da? Azkarra, arina, zela deskribatuko zen duen? Bai, eta ez dakit, igual, hasta kontzientza bakua, ez? Bukle hortan sartuta askartasunien da holan, da, bueno, ez tozuna galdetzen ezer. Hartu, in, eta fuera gero beste zer konsumiteko, ez da, bai. Honen inguruan berba itxerakoan zuzela sentitzen zara, ze sentsazio dituzu? Itxaropenik bai, aldatzeko gogoa, zer etortza jatzu burura? Ni esko samarra naz. Zaten morbien, uste dut eraldaketa kultural sakon bizi biogula, baina onjokan esango nuke nostalgiko samarga zela, ez? Onjokan faltan botaten dugu, ez? Kapitalismoak emandako guzti hori eta esaten dugu, ostia, oin arte ondo funtzionatu du, ez? Gutxi zurixo behintzat ondo bizi zen gare. Eta onjokan gaz nostalgia horrekin blokeauta. Etorkizunen zer egongo da, modun bat ero beste aldatuko da, baina nik epe motxien ez dut ikusten argilarrei. Eixa gero bazela poli-poliki alternatiba sortzen da bitzen nukleo txikinak eta, baina eskala hundira bintzet. Epe motzera espada be, luzera begira, zubi batzuk eraiki beharko bazen itxu, hau da, galdera nagusia saiokoa, zuk zen mutur lotuko zen itxuzke? Ingo nauke denporian zubi bat, da lotuko nituzke arainungo denpora gero, gaurkuekin zeuztot, 20. mendien, mendebaldia bizi zen hauen ritmo frenetikoatik alde batetik eta gero beste batetik herri hontan egon ziren beste asunto batzuatik, dituko. Transmisioen egon zela izugarrizko etena eta ez dakigula onjala 100 urte, 100 eta piku urte zelan bizi izan jentia, ez? Askoz be komunia txikin hauetan edo behintzet konpaktua bak, ez? Askoz be lotu hau, lurrai be bai lotu hau eta bai, nik ingo nauke denporian zubi bat, arainunera, sikera etzi zozer eukitzeko. Oso ondo inaut, mila esker zure hausnarketak plazaratzearen. Bai, asko zuei.